Kaixo guztioi, ongi etorri lehen gizakien garaira. Lehen, denbora asko ematen genuen zuhaitzetan. Horregatik beso luze eta hanka geneuzkan. Orain, lurrean gaude, eta tente jarri gara bilaketan ibiltzeko. Horrela, eskuak libre ditugu tresnak egiteko. Noma gara, hau da leku batetik bestera ibiltzen gara. Janarearen jakoa zulo eta itxuno eta metzi gara. Kobazuloak harriz egindako zulo naturalak dira. Handiak, zabalak eta hotzak dira. Ura oso garrantzitsua denez, ibaietatik hurbil ibiltzen gara. Geroago nekazariak eta abeltzainak bihurtuko gara. Leku finko batean geldituko gara eta txabolak egiten hasiko gara. Lehen gizakiaren asmakizun nagusienetako bat zua da. Zua gauza askotarako erabiltzen dugu. Argia emateko, sukaldatzeko, geroa emateko eta animaliak usatzeko batez ere. Zua gaudedere, aurkitu genuen tximeta bat esker. Tximeta zuhaitz batean jauzi zen, eta zuhaitzak zu hartu zuen. Zua pizten ikastetzeko, zua pizteko egortxak eta harriak behar ditugu. Harriak elkar jotzen, dena horrek egortxiz pizten dugu zua. Zean esmatutako, nakratzen ditu. Arba natratzen ebeskola. Armak egiten ditugu, barri berezi bat erabiltzen dugu, sukarria, ondartzetan eta ibaietan aurkitzen da. Ukarria beste alde bat jotzen da, eta horan ez horrekak egiten zen, dio. Eta honde bakitzen du. Gu larrua lantzen ari gara. Tresnak bereziak dauzkagu larrua lantzeko. Larrua erabiliz arrokak egiten ditugu, hezurrekin eta animalien hortzekin apaingarriak osatzen ditugu. Arropak hotzetik babesteko erabiltzen ditugu. Gizakiak zer jaten dugun, eixan lotzen duguna eta arrantzatzen duguna. Baita ere biltzen ditugu frituak, perretxikoak, mazustak, intxaurak eta urretxak. Marrazkiak egiten ditugu kobazulo barruan, bizontiak, zaldiak eta oreina
baita gure eskuak eta gure giza gorputza ere. Munduko leku askotan daude margoak. Afrikan, Amerikan, Europan eta Asian. Euskal Herrian margoak ere topatzen dira Ekain eta Santibarinen adibidez. Animali handiak atrapatzeko tranpak egiten ditugu. Zulo handi bat egiten dugu lurrean, gero zulo hori adar eta hostekin estaltzen dugu. Gero zuloaren aurrean galtzen gara. Zarat handi eginez bere atentzioa deitzen dugu. Zulora ekartzeko zulo barru derotzean egiten dugu. Paisatzen ditugun animaliak, oreinak, zaldiak, mamutak eta bisonteak dira.